1977an Iruñeko 5 familiek erabaki zuten euren 6 urtetako seme alabak eskolara ez zeramatea. Derrigorrezko hezkuntzaz ari naiz hitz egiten, horrek Iruñean bai udalan, bai Nafarroako Diputazioan eta baita Meken nahasmendu handia eta kezka suposatu zuen. Familia horiek nahi zuten eskola ez zegoenez, erabaki zuten haurrak etxean uztea. En la época de la creación de la ikastola municipal, en Iruña el euskera y las ikastolas eran totalmente privadas, con lo cual la alternativa era el castellano. Económicamente muchas familias no podían pagar tampoco en la privada y un grupo de padres de Ikastola San Fermín y madres decidimos crear y pedir una ikastola pública en cada barrio. Iruñeko udal ikastolaren sorrerak hainbat arazo eta larriak izan zituen. Horietako 2 ziren ikasgelarik ez edukitzea haurrentzat eta titularitatea norena ote zen. Protesta eta manifestazio ugariren ondoren, azkenik 1977ko irailean matrikula ireki zen eta 309 haur apuntatu ziren. Hasiera oso gogorra izan zen, eraikuntzik ez geneukan eta hori dela eta Gaztelu plazan ematen genituen klaseak, bai udaletxeko pleno aretoan, hortxe beti egoten ginen hemendikara klaseak ematen, baina reivindikazioa denbora guztian zer nagusien. El día 9 de enero de 1978, que daba inicio el segundo trimestre del curso 77-78, conseguimos que se abriese la ikastola en varios centros, aunque eso sí, con unos centros que desde luego dejaban mucho que desear, que aquello menos colegio tenía de todo, porque no reúne condiciones y encima, para más Inri, el día infernal, agua-nieve y los padres, madres y bueno, todo el que quiso pudo colaborar haciendo de cuidadores de los autobuses para que los niños llegasen a sus respectivos centros escolares. Y con toda la hubo cantidad de incidencias, incluso algún niño que se quedó al final en el autobús, pero bueno, se consiguió dar la clase, se consiguió empezar la ikastola con mucha emoción por parte de todos los padres, de todo el personal, de todos los padres, madres, alumnos, alumnas. 1979an, Iruñeko udalean, Iruñeko udaletxean, sartu nintzen ni zinegotzi bezala. Eta orduan, bai gurasoek beren aldetik, nola udaletxean geunden zinegotzi batzuk gure aldetik, saiatu ginen urrats bat ematen eskola publiko euskalduna sortzeko. Eta urrats hori izan zen ikastola municipala. Ikastola municipalaren helburua edo xedea beraz oso argia zen, eskola publiko euskalduna eraikitzea. 1979tik aurrera, 2005 arte, hor euskera sustatzeko patronatoa sortu zen udalpean eta horrek garrantzia handia eduki zuen. 1981 gainera ikastolen legalizazioa etorri zen. Axular, Amaiur eta Hegoalde ikastolak deitu egin zirenak. Hirugarren fasean nik esango nuke udalpean egon ginela, 1995-2003 arte, eta hor, udalpean besterik gabe. Eta ja, 2003tik aurrera, Nafar Gobernuko Hezkuntza Departamentuaren pean. Eskola publikoak bezala, eta nik esango nuke hor normaltasuna etorri zela. Acompañé y trabajé con la ikastola por conseguir la legalización como centro oficial. También para buscar y encontrar locales adecuados y muy importante en la regulación del profesorado.
Su mayor logro fue ser el embrión del primer centro, el primer colegio público bilingüe. Si tuviera algo que destacar, sería la comprometida labor de cooperación entre padres, madres y profesorado que hizo posible sus conquistas y, por supuesto, la innovación pedagógica. Tuve 3 hijos que pasaron por aquí. Me gustaba el proyecto porque siempre habíamos buscado, mi mujer y yo, un proyecto de una escuela pública y laica. Entonces, esas 2 cosas lo llenaba de alguna manera Ikastola Municipal. Además de eso, el Ikastola Municipal era un proyecto pedagógicamente, en aquellos tiempos, pedagógicamente muy renovador. Y eso nos gustaba y además permitía a los padres de alguna manera tomar parte activa en la educación de los hijos. Udal ikastolako sorreratik bertatik, irakasleen artean izaten genituen eztabaida importanten agian metodologiarena izan zen. Pentsatu behar duguna, frankismoaren garaitik etorritako eskola zen nagusi eta metodo berritzaileak edo sortzen hasi ziren garai hartan, ideia desberdin asko. Eta oso garbi genuen haien artean edo behintzat aukeratzeko momentuan alde egin nahi genuela esperimento hutsaletatik batez ere inolako oinarri sendo ez zutenak. Garbi genuen metodologien artean aukeratu behar genituenak eta diot genituenak pluralean bat bakarra aukeratzea egokia iruditzen ez zitzaigulako. Orduan, aukeratzen genituen artean guztiek izan behar zuten benetan oinarri zientifiko eta ikasleen beharrei begira egon behar zuten. Bilera horietan, bakoitzak prestatzen zuena aurkezten zuen, eztabaidatzen genuen eta konpartitzen genuen. Baita ere, arlo bakoitzari bere osotasunean aztertzeko eta ardatz bat bilatzeko, koordinazioa vertikala sortu genuen, hau da, beheko mailetatik goraino arlo bat aztertzea. Planteamenduak aurkezteko, mahai gainean jartzeko eta baita ere eztabaidatzeko eta adosteko klaustroa izan genuen hasieratik. Garai berriek ekartzen zituzten erronkei begira eta baita ere pedagogia eskaintzen zituen ikuspuntu berria kontutan hartuz, programazioa moldatuz joan ginen, beti elkarlanean eta taldelanean oinarrituta. Udal ikastolaren hasieratik hizkuntza gaiak pisu handia izan du bai eztabaidetan, bai irakaslegoaren formakuntzan. Hegoalde ikastolan konkretuki inflexio puntua izan zen 3. hizkuntzaren ordutegi handitzea eta beheko mailetan sartu behar izatea. Hausnarketa sakon eta formazio espezifikoa jaso eta ondoren, hizkuntzen trataera bateratuaren gaiari ekin genion. Doltzen testu tipologiaren sailkapenetik abiatuta, testu mapa izenarekin izendatu genuen lana. Lana erabilera anitzekoa izan zen, eta da, eta zerbait aipatzeagatik hizkuntzen arteko lotura eta baita gainerako arloekin ere, elkarlana ahalbidetzea eta indartzea. Lan hau osatu zen 4 ardatzetako proiektuarekin, kasu honetan familiei ere bideratuta. Gurasoek eta irakasleok aktiboki parte hartzen genuen aldaketa soziopolitikoa lortzeko zeuden arlo ezberdinetako borroketan. Eta jakina hori hezkuntza proiektuan islatu nahi genuen. Eguneroko lanean aniztasuna kontuan hartzen genuen, eta feminismoaren eta ekologismoaren printzipioak sartzen saiatzen ginen. Baita ere, naturarekiko harremana eta bera errespetatzea izan ziren gure lanaren ardatzetako bat. Jorratzen genituen eduki eta metodologietan gizon eta emakumeen eskubideak eta aukerak berdinaren aldeko ildoa era transbertsalean txertatzen alegintzen ginen.
Hangeuden umeak leku askotatik etortzen ginen eta gurasoen egoerak ere bai oso ezberdinak ziren. Eta nire ustez hori asko lagundu zuen ikastola ireki bat lortzen. Modu kritiko baten bidez erakutsi izana eta garrantzitsuena gure arteko errespetua zela erakutsi ziguten. Horregatik geletan gutxitan isiltzen ginen. Denok eman nahi genuen gure iritzia eta gure ideiak defendatu. Eta hori posible izan zen irakasleak errespetatzen zigutelako eta ez zeudelako hor guk irakasteko baizik eta ez hitzeko ere. Irakasle eta ikasleen arteko harremana oso ona zen. Batez ere, noski ikasleak oso gazteak ginen, baina irakasleak oso gazteak ziren ere. Eta gure arteko harremana laguntasuna zen hasieratik. Beraiek saiatzen ziren irakaskuntzan ere gauza berriak egiten, eta hori noski sumatzen zen klaseetan oso giro oneko klaseak ziren eta. Eskola oso ongi gogoratzen dut, eskola eta espazioaren inguruko harreman berezi bat ere bai, alde batetik eskola zegoelako banatuta espazio desberdinetan, auzo desberdinetan geundelako, eta bestetik ere udalekuak adibidez oso bereziak zirelako guretzat, urtero egiten genuen zerbait zen, gurasoen laguntzarekin, gurasoak sukaldariak ziren, laguntzen zuten pilo bat eguneroko horretan. Gero ere eskola ikastolara joaten ginenean, elurra egiten zuenean ere kalera irteten ginen askotan, jolastera, errekreoak ere kanpoan egiten genituen eskola eremuetik kanpo, eta badut orokorrean oso oroitzapen oso ona. Udal ikastola, behintzat nire gelan, ohikoena zen taldeetan lan egitea. Materiala guztia amankomuna genuen, eta testolibururik gogoratzen dut ez genuela. Dena fitxen bitartez egiten genuen lan, eta fotokopiak erabili ordez, etxeetan gurasoek egiten zuten inprentila batzuk egiten zituzten, eta gero gelara eramaten genituen, eta bertan giza kate bat osatzen genuen, papera bat jarri gainean, atera fitxa, eta jazta, hor genuen, eta pilo bat gustatzen zitzaigun hori, batez ere tinta lila kolorekoa zelako. Nire alorrean, urte desente beranduago arte ederretan bizi izango nituen hainbat kontu txikitatik barneratu nituela ikusi nuen. Esate baterako gizaki biluziak naturaletik marraztea aukera hori izan genuen behin baino gehiagotan eta adin ezberdineko modeloekin. Baina niretzako hori baino erronka zailagoa izan zen ariketa bat non musika marraztu behar genuen, hotxak margotu. Eta oso gogoan daukat iturri baten zarata, pentsatu nuela, aixe, marraztuko dut urtxorrota eta irakasleak ez horrek ez zuela balio, zintzen figuratiboa egin. Orduan izan zen ere aurreneko abstrakziorako saiakerako, ez? Eta, burua ustea, baina horrez gain nik uste dut izan zela garunean zubi berriak eraikitzeko ahalegina. Yo no lo había visto este centro y es que me he emocionado y me ha parecido, una maravilla que el euskera tenga en un barrio como este una ikastola así. He sentido, una satisfacción aparte, muchísima satisfacción, pero luego emoción, una alegría inmensa de que tanto niño estaba en el patio y tanto niño que pueda venir. Yo me he quedado encantada de la vida, emocionada estoy. Niretzako astea udal ikastolan izan du zen, askatasuna eta ez oso modu librea, ez dakit nola esana. Horretzen ez beti debateak eta gure ikuspuntua eta gure iritzia eta eskatzen zela, ez? Eta bazegoela hor, baziren eztabaida handiak, nik oso bizipen polita izan du. Eta gelen hormak gainditu genituen. Hau da,
erabaki genuen eskola etzela ikasteko lekua, baizik eta bizitza nolabait. Haurra bere ikasketen protagonista izan behartzela oso garbi genuen. Udal ikastolako proiektuaren sormenean eta hasierako urratsetan egondako pertsona asko aipatzea ezinbestekoa litzateke proiektu hau gauzatu zelako. Helduko da momentua non pertsona guztiondako leku egoki bat izango dugula euren izen eta indar guztia gordetzeko. Orain, azkeneko urtean utzi gaituzten lau aipatuko ditut. Sagrario Ruiz, Carmelo Lasa, Javier Pagola eta Aitor Etxarki. Aitor, artxiboko memoriaren diseinatzailea 2020ko abenduaren 18an zendu zen. Dokumentalaren proiektua albaindua utziz, erdilosita. Ureleloa, zureleloa gogoan dugu, trukea, har eta eman. Aitor, hezkuntza ororen ongia izan zedin borrokatu zenuen zure bizitzaren azken arnazaldi arte. Mila esker lagun, aitzina beti, Aitor.